Bueno, esatea posten naizela alde batetik, lortu den erdibidekoa uste dut ona dela. Posten naiz, harritu nintzen, ikusi nuenean EAJ eta PSeren zuzenketa. Zeren Iñaki Arriola sailburuaren hitzak entzunda, ni sentsazioa izan nuen gehiago egiten zuela adifen defentsa bat eta adifen interesen defentsa bat iruditu zitzaidan. Eta, bueno, alde horretatik harritu ninduen eta posten naiz, saiakera hau egingo delako, ezta? Adifi gutxienez, helarazi proiektua, helarazi lurralde plan partziala ere bai, eta ea proiektua aurrera ateratzen den. Eta EH Bilduri hain ondo iruditzen baldin bazaio erdibidekoa eta proiektua, zergatik ez dago bere sinadura akordio honetan? Ez digutelako sinatzen utzi, hemen betatu egin zaigu. Eta nik uste ja bitxia da per se beto bat egotea legebiltzarrean, Eusko Legebiltzarrean, baina kasu honetan are bitxiagoa da, zeren eta Pasaian ordezkapenik ez daukan alderdi batek betatu egin du ordezkapen gehien, zinegotzi gehien daukan alderdia. Eta birritan bitxia da, zeren erdibideko honetan dauden azken bi puntuak nik neuk negoziazioan sartu ditut, oraindik pentsatzen nuenean sinatu ahal izango nuela. Ez dira zehazki jartzen dituena, baina hortik etorri dira. Eta beraz, iruditzen zait, nahiko salagarria, eta eskerrak alde bozkatzen utziko gaituzuela, eta horri esker, baimen horri esker alde bozkatuko dugu. Azken hitzak herri plataformarentzat, esatea, hau ez dala konponketa, arazoaren konponketa, baina pausu bat dala, eta animoak ematea. Uste dugu zor historiko bat dagoela Antxorekin, ura hor daukate, hortxe daukate, baina ezin dute disfrutatu, gutxienez, disfrutatu dezaketen Nafarroa hiribide zabalago batetaz.